Atxaldeon, ongetorri uztaileko plenora. Hasieran esplikatu ohiko deialdia 6etan dala, eta plenonek 6etan hasi bartzula. 6ak eta 10 minutu beranduxo hasi dugu saioa, jakin degulako oraintxe, mozioa aurkeztu dezuenei adierazi zaizuela gaurko plenoa beranduago zala, akats bat izan da, 6:30, baina telefono zitzeiten aritu dira momentu hontan, eta, lehenago gerturatzeko prestenatela adirazi digute, 6ak eta 10 irutza bat zaizue hasingo ga. Gaur printzipioz gaizerrendan gai askorik ez daukagu, orduan mozioen tartera ere segituan iritsiko ga. Orduan tarte honekin eta ikusita publikoan ja jende desente gerturatu zatela, hasiera emango jo osoko bilkurari. Ados. Esan bezala, atxaldeon eta ohiko modun lehenengo puntua aurreko ekainean 19 egin genuen osoko bilkuraren akta onartzea izango genuke. Ez zait aktaren inguruan zerbait baute da hon? Ez? Onartu egingo dugu orduan. Bigarren puntua ere hilabetero ekartzen duguna da, osoko bilkurara ekartzen duguna, hilabete hontan emandian dekretuen berri ematea, 1988 zenbakia duen dekretutik 1849 zenbaki duen dekretura, zerrenda pasa zaizue, dekreturen baten inguruan galerarik, zalantzarik, ez, aurrea. Erabakitzeko daukagun puntua, Erraniko Musika Eskola Publikoko zuzendaritza taldea berritzarena da, eta Asierrek azalduko dugu gaia. Atxaldeon. 2008ko iraiaren batean zuzendaritza aldaketa eman egingo da, Erraniko Musika Eskolan, klaustroak berak horrela erabakita, urrengo 2 ikasturtetarako, eta bertan Roberto Pacheco García zuzendari bezala, eta Iñaki Eguren Etxabeguren idazkari bezala arituko da, Eta, hemendik aprobetxatu nahi duguna da, azkeneko urtetan zuzendaritzen egon direnei eskerrak emateko, Lourdes Tabaianari, musika eskolako irakaslegoari, klaustro guztiari, eta, ongi etorria Roberto eta Iñakiri, zuzendaritza berriaren erronka horri gogo zeutsi dezaiotela, eta jarrai dezatela, Erraniko Musika Eskolan, gure aur, nerabe eta helduekin ere gogoz lanean, Hori. Eskerrik asko Asier, ez da gai honen inguruan zerbait esateko baute da hon, bozketara pasako gazuzenean. Errani Musika Eskola Publikoko zuzendaritza taldea berritzaren aldeko botuak, hau batez, onartu da, eta hortaz zuzendaritza taldea berritu, eta Asierrek esan bezala, kurtso berriarekin batera zuzendaritza talde berria lanean hasiko da. Esan bezala zuzenean ja mozioen tartera pasako ga, gaizerrendan beste gairik erabakitzeko beste gairik ez daukagulako. Kasu hontan, Maria Concepción Beitia Oiarbidek aurkeztutako mozioa daukagu. Zaileite zaitu hola esatia, baina hola daukagu gaizerrendan, Kontxita Beitiak aurkeztutako mozioa daukagu. Kontxita, pentsatzen zu defendatuko ezula, mikrofonotikan aktan jasota gelditu dadin. Zuk nahi dezun bezala eroso ona zauden moduan, eta eskertuko nizuke mikrofonotik zure izena abizenak eta eragileren baten ordezkaritzan otezatu zen adieraztea, aktan ala jasota gelditu dadin. Ados. Ni Kontxita Beitia naiz, eta nik presentatu nuen mozioa, eta nire izenean jarri genuen, beraz, nire burua agertzen da hemen, eta laguntzaile batzuk baditut ikusten dezuten bezala. Ez dakit, pleno guztietan ez dezute segura asko inbeste jende izango, ez? Nahi dezutenean, ni xeriko naiz, Arratsalde on denoi. Independentzia nahia txikitzen ari da. Hori diote inkesta guztiek. Pizkanaka etxituta Frantzian eta Espainian bizi gaitezkeela ari gera barneratzen. Egoera horri erantzuten diote independentzia mozioek. Pultsu independentista berreskuratzeko eta berreskuratzen hasteko saiakera bat dira mozio hauek. Gure herriek beraien burua Euskal Errepublikaren parte direla adieraztea historikoa da. Aurrekaririk gabeko autodeterminatze ariketa bat. Inoren baimenaren zain egon gabe martxan jartzeko aukera bat dira mozio hauek. Gero eta argiago dago Espainiatik eta Frantziatik gauza handirik ezin dugula espero. Mozioa erregistratu eta egun gutxitara
etorri da Espainiako Auzitegi Goreneko epai euskerafoboa eskubideen kontrakoa. Heriotz zigorra ezarri nahi diote gure hizkuntzari. Bide berri bat urratzen hasteko aukera dira independentzia mozioak. Imaginatzen duzue lehenengo olatu honetan 40 herrik beraien burua Euskal Errepublikako parte direla deklaratuko balute, zein egoera politikoan jarriko ginateken, Euskal Errepublikaren inguruko ze polarizazio maila sortzen hasiko ginateken, duela 70 urte, frankismo beltzean, gurasoek eta andereñoek ikastolak sortzen ausartu ginen. Euskerak aurrera egingo bazuen, gure aurrek euskeraz ikasi beharko zutela argi genuen. Momentuko legearen kontra egin genuen eskubideen alde egiteko. Ilusioa zen gure motorra. Ausardiak eta ilusioak euskeraren heriotza ekidin zuen modu berean, gaur egungo ausardiak eta ilusioak Euskal Errepublika piztu dezakete. Plentzia, Alkiza, Gernika eta Baztan izan diren modu berean, zuei ere ausartak izatea eskatzen dizuet. Ausartu zaitezte libre izatera. Ez zuen oskek, boskek, herri libre bat amesterik, herri libre bat izatera eramaten gaituzten. Gora Euskal Errepublika eta gora Hernani, mila esker zuen arretangatik eta besterik ez. Eskerrik asko, Kontxita. Gauza bat da, aipatu behar detena, erregistrotik guri gaizer erregistratutako dokumentua eta zuk irakurritakoa ez datoz bat. Bi gauza desberdin dira. Hemen bi puntu, udaleko alderdi guztiei bi puntu eskantzen zaie, bi puntu zehatz. Hain izena da, hori da guk gaizerren daukaguna, ustet, bai ez, korporazio kide guztiek ala ikusten dutela, erregistroa rebisatzen ari naiz, momentuan bere garen sartutakoa, guk bozkatu beharko genukena da, registrotik sartu dana eta puntu horiek izango liake, bai? Bi puntu horiek dianak, ez aita horrian daukazu, ziurtatzen nahi horiek diala, bai, registratu zen dituztenak, horri alde bateko dokumentu bada, bi punturekin. Formalidadeak mantentzatik hori dalako guk lantzeko eukidegun dokumentua eta hori dalako guk bozkatu behar deguna, bai. Orduan, beltzean dauden, azkenean, hasierako testua bada, testu inguraketa bat edo, beltzean dauden bi puntu horiek dira nolabait ere egiten dian eskaerak, nahikoa litzateke bi puntu horiek irakurtzarekin, bai? Bai, baina, bueno, pensatzen hon indargixegoa emateko posibilitatea. Bai, baino, bozkatu berez oso ondo, eta testu inguraketa eta oso ondo, bozkatuko deguna azkenean bi puntu horiek dialako eskaera zehatzak, bai? Bueno, Frantziar eta Espainiaren estatuen gure harrapatze hori dauketen indarrakin, eta hortik abiatu nahi degula, ez? Eta gu izan nahi degula. Bale, ingo detena da... Bai. Irakurriko ditu bi puntuak. Bai, mesedez. Bai, hori da, formala izateko eta justu izateko defenditzen dezun puntu bera izateko guk eskutan daukaguna. Bai, barkatu, EAJ Mikel. Bai, nik uste aurreko parrafoak ere irakurri ditzaketela. Piskat, nik uste, beti bezala. Bestela, bi puntuak, guk ere aurrekoan esaten dian gauz batzun aldez gaude, orduan horrengatik, pixkat. Bale, ingo deguna da orduan Kontxita posible lima da, eta hala eskatuta,
testua osoa irakurtzeko aukera, dokumentua bere horretan literal irakurtzeko aukera hori dalako guk eskuartean eduki deguna, bai. Bai, bale, eskerrik asko, Kontxita. Bai, uki mesedez. A ber, udalak dira herritarrengandik gertuen daukegun erakundeak. Udalek inor baino hobeto ezagutzen dituzte herritarron taupada eta beharrak. Hala ere askotan, herritar guztion interesak babesteko erremintarik gabe daudela uste dugu. Gehienetan, legediak denon interesei beharrean, gutxi batzuen interesak babesteko eginak baitaude. Udalen beharretatik urrun sortzen da legedia. Zer esanik ez Euskal Herriko udalen kasuan. Udalak herritarren interesak babesteko baliabiderik gabe daude sarri egitan. Egunetik uste dugu udalek herritar guztion zerbitzura dagoen legedia behar dutela. Horrela bakarrik egin ahalko baitute inongo mugarik gabe herritar guztien alde. Baina egunetik uste dugu ere legedi herritar hori Espainiar eta Frantziar estatuetan ezinezkoa dela lortzea. Horregatik, udaleko alderdi guztiei bi puntu dituen mozio hau eztabaidatu eta onartu dezatela eskatzen diegu. Lehenengoa, udal honek baieztatzen du Espainiar eta Frantziar estatuen parte garen bitartean ezin izango dugula herritar guztien aldeko legedirik aurrera atera. Ondorioz, Euskal Errepublika herritar guztion ongizaterako derrigorrezko erreminta dugula diogu. Bigarrena, guzti horretatik, udal honek bere burua Euskal Errepublikaren parte dela deklaratzen du. Eskerrik asko, Kontxita. Berriz ere defendatzagatik, honekin zalantzarik ez dagolako, bai, eta bat datozelako ahoz defendatutakoa eta idatziz sartutakoa, eta honekin bai debatea egin dezakegulako eta ronda irekiko dugu, udal taldeek zerbait esateko baduten. Euskal Sozialistak taldetik ez, Elkarrekin Podemosetik, Jaione. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bueno, gure alderdia erabat errepublikarra eta erabat demokratikoa da. Erreferenduma proposatu ere egin gabe, errepublika independiente bat aldarrikatzea gure printzipioen aurkadoa. Eta beraz, kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Jaione. EAJ-tik ez dago hitzartzerik, EH Bildu taldetik, Itxaso. Bueno, arratsaldeon eta mila esker Kontxita aurkezpenagatik eta egindako hitzartze osoagatik. Esan duzun bezala ez da bat eroiko horrela betetzea pleno aretoa eta egia esan plazerra ematen du. Baita ere horrelako aldarrikapenak udala bezalako instituziotara ekartzea, ezta? Guk bai uste duguna horrelako aitortza bat egiteko baldintzak landu egin behar direla eta horretarako gehiengoak artikulatzea beharrezkoa dela. Bat egiten dugu noski edukian eta Euskal Errepublikara eramango gaituen bide horri eraginkor bat uste dugu behar dugula, prozesu bat abiatzea derrigorrezkoa dela. Eta baldintza horiek sortzeko pausuak eman behar direla, ezta? Horregatik eta horrelako mozioek ere mugiarazten dituztelako instituzioak hau onartzeko baldintzarik ikusten ez dugun arren ondoren beste mozio bat aurkeztu dugu udaltalde bezala. Eskerrik asko, Itxaso. Honekin beste rondarik ez balin badago, bozketara pasako ga. Kontxita esango ez. Kontxita Beitio Jarbidek aurkeztutako mozioaren aldeko botuak. Ez dago aldeko boturik. Kontrako botuak. Euskal Sozialistak, Elkarrekin Podemos eta EAJ udaltaldearenak. Eta abstentzioak EH Bildu udaltaldearenak. Hortaz, mozioa ez da onartzen. Honekin bai, Itxasok esan bezala, EH Bildu udaltaldeak mozioa aurkeztu du Euskal Errepublikaren inguruan, Itxaso zurea daitza.
Bai, esan bezala guretzat garrantzitsua da gai hori udalbatza honetara ekartzea, eta horregatik aurkeztu dugu honako mozio hau, irakurriko dut osorik. Hernanik udalak aldarrikatzen du, lehenik, Espainia eta Frantziako estatuen aurrean estatus politiko berri bat lortzea bultzatu nahi dugula. Euskal Herria subjektu juridiko politiko gisa eta Euskal Herritarrek beren etorkizuna askatasunez erabakitzeko duten eskubidea modu eraginkorrean aitortzeko. Gaur egun Euskal Herria osatzen duten 3 errealitate politiko-administratiboetatik abiatuta eta bakoitzaren borondate kolektiboak errespetatuz. Bigarrenik, Espainiako Konstituzioaren beharrezko erreformak funtsezko gai hauek jaso behar dituela aldarrikatzen dugu. Espainiar estatuaren forma politikoa aldatzeko aukera eta errepublikaren aukera gaitu. Espainiar estatuaren nazio anitzeko izaera aitortzea eta ondorioz, herriek duten erabakitzeko eskubidea. Eta azkenik, Euskal Herriak demokratikoki eta bere borondatez estatus politiko berria adosteko egin behar duen prozesuan, Espainiar estatuak oztoporik ez jartzeko bermeak artikulatzea. Eskerrik asko Itxaso, honekin ronda irikiko dugu ere, Euskal Sozialistak ez dakit ez dago hitzik, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Casi. Nosotras hemos pedido votar esta moción por puntos, o más especialmente por los apartados del punto 2, A, B y C. No sé si se puede admitir o... Bale, arazorik ez, egingo duna 2 puntu dira, eta gero bigarren puntu hortan 3 apartadoak bakoitza ere banan bozkatuko du. Arazorik ez. EAJ-tik, bai, Andoni. Chaldeón. Como en otras ocasiones, queremos repetir que creemos en todas las instituciones que hemos creado para nuestro autogobierno, en las competencias de cada una de ellas y somos conscientes de los objetivos que cada una de ellas pueden alcanzar. Dicho esto, hoy se trae a este Pleno, como se ha hecho ya antes en otros municipios, una moción que no creemos que vaya a tener más recorrido que el acta en el que constarán los votos a favor, en contra o abstenciones. Para poder conseguir un objetivo más ambicioso y que éste se apoye en el sentir de nuestro pueblo, debería ser presentada en el Parlamento Vasco. Ahí, los cargos públicos elegidos por el pueblo decidirán qué piensa Euskadi sobre este tema y, en base a sus competencias, podrá defender esta decisión ante otras instituciones. Otra vía para conseguir los objetivos que persigue esta moción podría ser que los diferentes partidos políticos representados en este Pleno trabajaran, acordaran, negociaran en el Parlamento de Madrid. En el tema concreto de esta moción, aun pudiendo estar a favor de los objetivos que se proponen en esta moción, una vez más nos vamos a abstener por entender que este no es el ámbito en el que se debería presentar esta moción. Eskerrik asko, Andoni, zeit Bildutik. Zerez, bigarren ronda atirikiko dugu, Elkarrekin Podemos, Lourdes. No, quería comentar que el 30 de marzo del 23 se presentó en el Gobierno vasco una moción por JPNV, H. Bildu y Podemos, que los puntos, en el punto 2, el apartado A y el apartado B son exactamente iguales. Entonces, bueno, ya está casi aprobada esta moción. Comentar eso. Ronda ireki deunez, ez daita jotak zerbait esan nahi dun. Vale, EH Bildutik, Itxaso. Bueno, elkarrizketa hau gehiago izan dugu EAJ-rekin, gure ustez, eta eunen mozioan ere jartzen zuen bezala, udalak dira herritarrengandik gertuen dauden erakundeak, eta bueno, udaletatik ere bultzatu daiteke eta indartu daiteke. Aurretik edo ondoren jaurlaritzan onartu daiteken, jaurlaritzan barkatu parlamentuan onartu daiteken beste aldarrikapen bat. Eskerrik asko Itxaso, honekin bozkatzera pasako ga. EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioaren, barkatu gehiago, esan dugu, puntuz puntu bozkatuko degula, hortaz, EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioaren lehenengo puntuaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeak, bigarren puntura pasako gea, 2A puntuaren... Bale, alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeak, kontrako botuak, Euskal Sozialistak udal taldea eta abstentzioak EAJ udal taldea. Boen bai, bigarren puntura pasako gea, 2A puntuaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeak, kontrako botuak, Euskal Sozialistak udal taldea eta abstentzioa EAJ udal taldea. 2B puntuaren aldeko botuak,
EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak, kontrako botuak, Euskal Sozialistak udaltaldea eta abstentzioa EAJ udaltaldea. Eta bize puntuaren aldeko botuak, EH Bildu udaltaldea, kontrako botuak, Euskal Sozialistak eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak, eta abstentzioa EAJ PNV udaltaldea. Hortaz, puntuz puntu bozkatuta gero eta kalkulu faiatzaz badiate, mozio guztia onartutzat emango genuke. Honekin esan dugu gaurko plenoan gai zerrenda murritza zala, laburra zala, eta honekin azkeneko puntura pasako ga, eskaera eta galderen puntura, eskaera eta galderik ez dakit badan, EAJ udaltaldetik, Andoni. Bueno, hau da, nire azken osoko bilkura bozeramaila gisa, bozeramaila berria nire baino pixka bat hobeto tratatzea eskatzen dizuet. Bueno, sorpresa ez gaitu harrapatzen, hitz egin degulako, bagenekin azken azala, hitzartzeak bai, bueno, esperientzi bat izan da elkarrekin lanean aritu gana, gure gora berekin, onartu behar dana, baino, bueno, bentsat Hernaniko udalaren sentsazio on batekin, eta ni gobernuan egon naizen eta nire kide hauekin, gainentzeko kideekin, izan ditugun gora beheratatik haratago, sentsazio on batekin jutea espero dut, etapa berria ondo jundadila, eta Mikel, zuri etxea ezagutzen duzu, baina kargu berrira ongi etorria, Andoni bezain ondo tratatuko zaitugu, hasi que ondo beti, ongi etorri. Honekin, eskerrik asko denei, Kontxitak hasieran esan duen bezala, eskerrik asko uztail arratsalde batean gure pleno hontan konpainia eta etortzagatik, aurrerantzan ere elkarrekin egoteko aukera izango deula espero dut, eta udaz gelditzen den zatian, ondo pasa ezazuela, gu osoko bilkurarekin irailean itzuliko ga. Udara ona izan.